Zure inguruko injustizia sozialaren egoeraz kezkatuta al zaude? Kontestu honek zerbait erakutsi balin badigu, hauxe da. Pertsona guztiek gure bizitzako momentu batean zein bestean igaro dezakegula zaurgarritasun egoeraren bat. Pertsona batzuk, gainera, egoera hori intentsitate handiagoz biziko dute, bazterkeria egoerara iritsiz agian. Horregatik, orain dela urte batzuk, master hau jarri genuen martxan, helburu bikoitzarekin. Alde batetik, dagoeneko lanean zaudeten profesionalek geldialdi bat egin eta zuen ibilbidearen nondik norakoak hausnartzeko aukera izan dezazuen, eta bestetik, oraintxe graduatu berri zaudetenok ere, ibilbide bat egiteko aukera izan dezazuen arlo honetan. Horretarako, unibertsitate diferenteetako irakasleak dauzkagu eta elkarteetako pertsonekin batera bertan praktikak egiteko aukera izango duzue. Administrazio publikoa ere gurekin daukagu eta Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiak hasieratik egon dira proiektu honetan gurekin batera. Ezinbesteko gaia da gizarte kohesiorako. Animatu. Informa zaitez deusto.es/master exclusión social.